Ni Andoni Ezkurranaz, 44 urteko arrasatearra eta 15 urte ibilinaz nesken entrenatzaile moduan, Mondran. Eta heldu da, Andoni futbola lagatzeko momentua. Hori da. Hau zan, momentua edo... Ez naukan pentsauta urte hasieran bez, momentua iritsi da eta zaren, bai, jazta. Oinainotxe eta listo. 15 denboraldi. Bai. Horrek emuten dau liburu bat idazteko lain, edo? Bai, urte asko die eta milaka historia pasatakoak, oseak, bai. Baina oroar, oroitzapen onak eduki dituzu. Onak, bai. Oroitzapen oso onak. Bai, hasieran urte gorra egon die, baina esperientzia oso politxa eta oroitzapen onak. 2010-2011 denboraldixan hasi zinen, entrenatzaile. Hasi, eta lehenengo urtean txapeldun, eta taldia bigarren maila da. Bai. Ez da azteko beste modu hobi hori. Ez ginen espero. Bueno, basakegun ekipo ona zala, baina partidua fanala holan sortu zen, eta lehenengo urtean heldu eta maila zigo. Gipuzkoako txapeldunak eta bigarren mailara saltua. Claro, orduko futbolan antolaketa etzan gaur egungua, Ez, oindala 15 urte territorial maila zauen, eta hortik jaitzen zen salto zuzenian bigarren mailara, eta gero bigarren mailatik zuzenian lehenengoko mailara. Orduan ez zeuen lehenengo ref, bigarren ref. Bigarren ref, oin dauen gauza hau dana ez zauen. Eta orduko talde hori guztote askok gogoratzen dugula, talde oso ona zen. Bai, jokalari oso onak zaukogun, eta gabonetan etorri zen pare bat fitxaketa, eta talde oso ona, eta erik izan, gero urrengo urtean bigarren mailan, denboraldi oso onen ginen, oso ona. 3 urte egon zan taldia maila horretan? Bai, 3 urtez egon ginen, eta oso ondo. Urte gogorrak, zatxe bigarren maila azkenean entrenamentuak, bidaiak, eta oso gogorra izan zen, baina ilusioa handixakin hartu ginen, eta horbe asko ikasi ginen da. Oroitzapen onak. Hori da, talde hori izan zen, ez? Hemen Arrasaten emakumezkoen futbolan lehenengo asixe jarri joena, edo? Bueno, gero lehenautik eta badaz. Futbol neskak han ikusten da kartelan, ez dakitzen, ni nagoenean 25. urte horrena bete zan, eta aurretik be jornada polit bat egon zan neskena, eta horre be nazional mailan ibili ziren, eta dexente urte gainera, bai. Egisa da gero, lehen aipatu dugu, ez? Nesketan gaur egun ikusten da, ez? Behin adin batetan da jauta, bete egoten dira aldaketak, eta hori pasotxakon taldiari, 3 urtez bigarren mailan egon, gero aldaketa bat egon zan ziaro taldian. Bai, 3. urtean hor jokalari asko fanin ziren, eta oso jokalari gutxi gelditu ziren. Orduan, juveniletako neska gazte talde oso igozan gora, eta urte gogorra izan zen, ikasteko urtea, eta hor mailaz galdu zen, eta da hola zen. Baina, horrek eboluzio eduki eben, ze gero talde horrek, txapeldun izan zizien. Horrek talde berdina, jetxi izan talde berdina, 3 urtetara Gipuzkoako kopako txapeldunak izan ziren, eta azkenean horrek esperientzia punto hori emusotzien. Egisa da, 15 urtietan izan da, emakumezkoen entrenatzaile, bizi izan dozula, azkeneko 15 urtietan hemen emakumezko futbolak izan duen bilakera. Ze gero etorri izan lehen Zarizmendikin bat egiteko momentua. Hori da, bai, txapeldunak izan ginen urtean, urrengo urtean elkartu ginen hemen Bailarako neska talde batzuk, eta hor sortu zen lehen Zarizmendi. Eta hor egon gare 5-6 urtero lehen Zarizmendikin. 15 urtietan norbera sartziaz aparte, zelako eboluzio eduki dago emakumezkoen futbolak? Ikusi da, urtetik urtera asko aurreratu da. Ja ez dauka zer ikusirik endala 15 urte zauen egoera ez gu, ez lehenoko mailan, oin dauen egoerakin, oin dago guztiz aldatuta. Eta lan egiteko moduak, bilakera berdina eduki dau? Bai, gauzak aldatzen fan die eta bilakera aldaketa batzuk egon dira. Eskurra, eta lehen galdetu dut, aitak inetzeben koinzidio, aitak presidente zuen entrenatzaileen,
Ez. Zu jokalari zinenean bai. Bai, urte batzuk aita presidente zauen, ja mojatain zauen existitzen, atxalpen ibiltzen gitzen, eta horri ibili gitzen, urte batzuta, jokalari moduan. Zer moduzko jokalari xa zinen, Andoni? Bueno, bueno. Hori ni baino beto entrenatzaileak esango zuen. Baina hobeto moldatu zara aurkixan? Bai, nik esango dut baietz. Bueno, esaidazu nolakoa izan zara entrenatzaile moduan? Zorrotza, exigentia... A ber, ni... Karakterra handikua... A ber, karakterra zelaian beti auki izan dut. Azkenean entrenamentutan ikusten duzuna, gure oso partidotan zelaian ikustia. Orduan, bastante exigente, handixa auki izan dut. Zer egun dutzu futbolak? 15 urtietan? Gauza honak eta... gauza txarrak gehiago honak, txarra baino. Honak, azkenean, esperientzia, lagunak, familia bat izango basan moduan. Zatxe ondiokan, 15 urteko jokalexekin behar harremana mantentzen dut, eta oso harreman estua gainera, eta egiz esan, Montrealetako azkenean beste familia bat moduan izan da. Claro, ipasatzen da, etxeko familia horrek be, zure atentzioa askatzen dauela, eta on ja, mojatekiko alde batera laga eta etxekuekin, zerako bi umetxo. Bi neskatila daukat, ikusi, 10 eta 5 urteko neskatilak, eta horre be ontxe beste lan bat. Zaten da, futbola itxi, baina euren zaindari bihurtuko naz. Eta neskatila txorreik bideratuko aldituzu futbolera? Ez dakit, ama gimnasia ritmikoan dabil eta bixak momentuz gimnasia ritmikoan hasi die, eta ez dakit futbolera pasoko dien. Bueno, nik alegin egingot eta berze urteten da. Asteburuan oin, eta astian ziar, orduak libre, ez dakit soberan, baina libre, zertarako aprobetxoko dituzu, ze, klaro, entrenatzaile 15 urte, astebukarako aizialdi planak asko murriztuko zian. Hori bai. Orduan hemendik aurrera zer, aspertu ez zela ingo ba? Ez, apur bat esaten dana bizikleta bat erosi dut, apur bat esaten dana hemengo orduak, bizikletakin apur bat ibili, eta gero asteburua familiakin gehiago egon, eta lehen asteburu pasa horrek esentzienekin aprobetxau eta... Zale moduan ikusiko zaitugu hemen, mojategin? Hori bai, komentan otzen partioak ikustera etorriko naz, neskena, motiena, hori ez da aldatzen. Bankilloan egon biharrean, gradetan egongo naz. Hau, behin betiko agurra da? Hori ezin dozu esan, nik uste dut hori hain ziklo luzeo bat bukatu da, eta ez dakik gero ze pasauko dan. Orduan, momentuz, ziklo hau amaitu da, eta ikusi bihar. Bueno, aitaren bidea jarraitzen baldin baduzu? Etxak urte pilo baten ditu presidente bezala, eta ontxe asteburutan beti hemen egoten da mojatekin sartuta, osea. Andoni, eskerrak egun behar dutzut elkarrizketiatik, baina berezik ebe baita 15 urtietan, ze beti izan zara emakumezkoen entrenatzaile. Eta etxean futbolari dugunok nik alaba bat futbolien dakot. Eskertzen dut zuet, ez? Oin zamurra da, igual emakumezko futbolari baiezkoa mutia, baina garai batia saiagoa zan. Saiagoa zan, bai. Eta orduan, ordu hartan emundako pausu horrengatik, gaur egun beste batzu badiar daue, beraz eskerrik asko horregatik. Eta aprobetxau aizi aldixa. Hori bai, oin aprobetxau inbide da. Zaindu. Eskerrik asko.